Aurreko gaietako bideoetan ikasi dugu estatuak ekoizpenari, enpleguari eta prezioi buruzko politika makroekonomikoak hartzen dituela. Jada, badakigu ere estatuak ondasun eta zerbitzu publikoak eskaintzen dituela gizartearen ongizatea lortzeko helburuarekin. Baina, badakigu estatuek nola lortzen duten finantziazioa? Nola erabakitzen dute zer eskaini? Gure familien errenten zenbat euro erabiltzen ditugu zergak ordaintzeko? Gai honetan, zergen politikak nola ezartzen diren ikasiko dugu. Zergak eta inpostuak estatuaren finantziazio iturri nagusiak dira, eta horien gainean politika makroekonomikoak ere hartzen ditu. Urtero, gobernuek aurrekontu orokorrak argitaratzen dituzte, eta zerga politika hauek aurrekontu orokorraren bidez zehazten dira. Aurrekontu orokorra, estatuko gastu eta diru sarreren zerrenda da, eta herrialdeen iraunkortasuna eta hazkundea baliatzeko erabiltzen dira. Horregatik, izango da garrantzitsua ondo ikastea zerga politikak nola zehazten diren aurrekontu orokorretan. Adi egon, hurrengo bideoetan zergen politiken munduan murgilduko garelako.